eta zuentzako gaia arrazio honen harira hau izango da. Egunero, ikerketa batek dionaren arabera, egunero ordu bete galtzen omen dugu bataz beste errepidean. Egunero ordu bete galtzen dugu bataz beste errepidean. Elkarrizketarako gaia, hau dezue. Kotxea hartu oidegu, eldu nahi baitegu garaiz. Ataskoak ta bestelakoak, tartean oiditugu maiz. Banik bi ordu galdu oidutut, poliki ibiltzen baina. Gaurko jendearen moda, naiz ta tren eta autobusean ez joaten inora. Babai kotxean pasatzen dugu ia bi orduko denbora. Aparkatzen pasatu oi da orduta erditik gora. Bai egia da aparkatzen da kostata, ta gero orduak aurrera doaz, ez alda kristoren marka. Bakardadean mugitzea da
gizartearen helburu. Norbait alboan izan ezkero, ezkera egoten seguru. Baina lehenago usuek esan, duen hortan diardugu. Atxetea kritikatuta, autobiak nahi ditugu. Maite ditugu, zuzen gunea, autopista erreguelta. Ala eta guztiz zertako eman, gaiari hainbeste buelta. Eta burua zertako izan, hainbeste kezkaz bera.